ikusten onair. Ez, Ez gure dakit, zuzendaria ez dakit a zeinean ber, modan gaur juninda. zuzendariak kartela erakusten digun, Vale. edo keinu bat egiten digun, entzun dizut, Bittor, baina euskeraz esan Zuzenean gaude? mesedez. Zuzenean gaude? Ah, Bai, vale. hori ulertu dut. Egun on guztioi orduan. Bueno, oin isildu, nik hitz egingo dut, eta nahitzek. Oso ondo, bagoaz orduan. Vale, aurrera. Goizerokoaren lehenengo orduan jarraitzen dugu, segura irratian. Eta sustatuko lagunak prest ditugu, gogoratu irrati bidez entzungai izango duzuela saio hau, eta Twitch bidez ikusgai, sustatuko kanalean. Eta esan bezala, Luistxo Fernandez prest, egunon. Egunon. Zer moduz? Bueno, pues hasi genuen, egunean behineko denboraldia, milaka Bai. lagun berriro gehitzen dira. Bueno, Ez ditugu albiste ona. iragarpenak anuntzioa jartzen telebistan, ez da irratietan ere, baina jendea akordatzen da, Vale. eta martxan dago, eta, bueno, pues, aurrera, ja, 6 urte pasa. Eta zer moduz, aurtengo denboraldia nola dator, Luistxo? Bueno, pues ohikoan bezala, baina, bueno, galdera sorta berezitxo bat edukiko dugu. Euskal Herriko hitz gurutzatuen txapelketa ospatuko da aurten azaroan tarte bat igarota. Hau Irunen eta antolatu izan da, hau beste urte batzutan, baina, bueno, lokartuta zegoen, baina berpizten da. Eta, bueno, babesletza akordio baten kontura, gurutze gramak, eurek hitz gurutzatuak esaten dute. Bai. Euskerazko termino hori, hitz gurutzatuekin zer ikusi duten galdera sorta bat ikusiko dugu laster. Bueno. Segituan aktibatuko dugu. Ondo da. Sartu daitezke hitz gurutzatuak gure joko mekanikan? Ba, ikusiko dugu. Uste dugu Bueno. baietz. Primeran, bueno, horixe berrikuntzak, mantendu egiten dira beste urtetako kontuak, aipatu genituen adimen artifizialak eta Bueno, lakoak. pixkate kendu genuen. Vale. Erroretxoak egoteko aukera zegoen, eta, bueno, horrazketa desente behar zuen. Bueno, baina hori probatuta ere, Bai, probatzegatik, dena probatu da. Hori da, primeran, Luisio. Oso ondo, bueno, eta hori aipatuta, egunean behin berriz ere martxan dagoela, hori aipatuta, gaurko saioko albisteen errepasoa egingo dugu. Bai. Eta aurreratu diet entzulei, gaurkoan ere adimen artifiziala agertuko dela gure saioan. Zelako sorpresa eramango zuten. Zelako sorpresa, Jarraitzen baldin badute gure tartea. Bueno, bi kontutxo. Bueno, bat, lantokiko adimen artifiziala izendatzeko termino bat asmatu dute, ikerketa bat ikusi dugu, work slop. Vale, zer esan nahi du hau? Slop, urte hasieran artikulu bat atera genuen sustatun, eta tratatu genuen ere hemen, da kalitate eskaseko adimen artifizialeko irudigintza, musika. Bueno, kalitatea baino alegin eta gusto eskasekoa. Ituzte gauza harrigarriak makinak bat izateko, eskatzen diozu, sortu idazu deabru bat, 3 apoburu irtetzen zaizkiola, adarretatik, eta jarri ezazu dantzan pilotaleku batean. Eta marrazten da, baina ze balio du hor, ez hori, ez. Eta era horretako irudigintza, ari da zabaltzen, eta slop, esate zaio, spam, esateko modu gauza. Hori da, gauza zatar edo gustu gutxiko bat. Eta lanean ere hori gertatzen dala, deskubritu du Harvard Business Review izeneko estatu batuetako aldizkari ekonomiko eta akademiko importante batek, beste ikerketa batzuk eta inkesta batzuk bildu dituzte, eta emaitza hori work slop deitu diote. Zergatik? Bueno, batetik, mundu korporatiboa, enpresak ari gara,
adimen artifizialean inbertitzen, gure prozesuetan lagunduko te digun, hau bestea, eta horretan inbertitzen, gastatzen. Baina, inkesta bat 2025 honetan esaten du, 95% ez duela oraindik retorno edo maitza positiborik ikusi bueltan. Bueno. Bueno, hori ere, berrikuntza batzuetan ere inbertitu egiten da, eta gero, etorriko mendia berri, baina ja badabiltza honekin, matraka honekin bizpairu urte, eta momentuz... Seinaleak. Vale. Zerbaiten seinaleak. Eta bestetik, A bidez sortzen, gero eta lan gehiago sortzen da. Bai. Hau da, txosten bat, lan prozesuan norbaitek revisatu behar du gauza bat, eta gehitu behar dio espezifikazio batzuk, eta pasatzen dizkio beste bat. Eta era horretako demagun burokrazia korporatiboan, gero eta gehiago aria agertzen. Inkesta bat egin dute, eta langileen 50% aurkitzen du hori. Eta, gainera, aurkitzen den lan horrek askotan zuzenketa behar du. Eta zuzenketa pieza bat zuzentzeak, 2 ordu, admin artifizialeko pieza estandar batek 2 orduko lana sartzen duela, orduan produktibitatea batzuei aurrezten die, nik ez dute zertako idatziko dut hemen 10 orriko txosten zehatz bat, adimen artifizialak idatzeko, ChatGPTak idatzen di, eta bialtzen dut. Baina hori aztertuta... Orduan, gertatzen dana da, jendia frustratu ere egiten dela. Jasotzen du, lan egin behar dut, igartzen dut, hau nola sortu duten, nahasmena sortzen du, gainera, indiskurritu dute, zirkulatzen duen adimen artifizial horrek maila guztietan. Elkarren artean, nagusiari bialtzen zaizkion txostenetan, eta nagusiek ere egiten dituzten beheranzko enkarguetan, kristo guztia ari da lan giroa, lan kalitatea aparte, lan giroa ere arrarotzen ari dela, hori dio, Harvard Business Review, ez da gainera uste dut, medio batola, komunista eta antikapitalistatzat eta ardezako egunik joera korporatibo hauek kritikatzera datorrena sozialismoen izenean. Ez da hori, efikazioen izenean, akaso. Eta, orduan, datu hauek eta beste batzuk, bildu ditugu artikulutxu baten, eta gehiago irakurri nahi duenak, handauka lotura, ingeles ez badaki, ikusten. Work Slop du izena. Work Slop, bai. Eurak alaxi izendatu dute. Bataiatu dute, oinala pare bat astekoa. Zabaldukote da, slopitza bai, zabaltzen ari da. Bueno, eta esan dugu, adimen artifiziala gaurko gai nagusietako bat izango zala, eta zer iritsi da? Tresna bat aurkeztuko dizuet, Cloudflare Radar. Cloudflare izena, akaso batzuei ezaguna egingo zaie, delako ostatatze konpainia bat blokeatzen ari dana Espainian futbol partidua dauden bakoitzean. Futbol pirata. Bai. Olako zerbitzari horietan batzuetan erabiltzen duten, hemen hau honetaz hitz egin dugu, landiak mozten ditu Cloudflare guztia. Hori da. Partidua honean. Eta euskal webuneak, eta Espainian kristo guztiak, milaka zerbitzu geratzen dira txintzilik, gure bezaren artean batzuk irudirik gabe geratzen dira, webuneak ere, irudiak hemen didatoz, zerbitzu batzuk hemendik, eta Cloudflare, enpresa bat, azpiegitura aldetik, ez da munduko txarrena ere, zertatzen da, kontua da. Zerbitzu interesgarri bat jarri dutela martxan udan, Cloudflare Radar, eta da, ikuspegi bat zer gertatzen da euren zerbitzarietan. Ez ze trafiko daukan honek edo besteak, baina nola oso importantea den datu bateratuak. Eta erakutsiko dizkizu datuk. Bai, ikusteagatik eta irakurrengo diru pare bat, ez? Hau da, trafiko globalaren ikuspegi bat.
Vale. Mundu guztian, Cloudflare erabiltzen duten eta konsultatzen duten erabiltzaileek, azkenengo bi astetako argazki baten erabilpen mugikorra da 56 ikusten ari gara, eta desktop edo ordenagailukoa Bai. 53. Nik uste nun gehiago zala mugikorra, baina ez. Ja ez Eta dago diferentzi handirik. ez, Mm. baina gero herrialde batzuk ikusten ditugu hemen, eta Afrikako herrialdetan gehiena mugikorra da. Mhm. Garapena, telefono lerroak eta etxean iritsi toki askotara, baina mugikorra, uinen bidez bai, eta interneteko trafikoa ere mugikorra da nagusiki. Mhm. Gambian Vale. 80 da, adibidez. Eta gero beste variable bat, trafikoaren 71 humanoa da, Vale. gizakiak gara. Mhm. Eta beste eren bat, gutxiago, 28, Bai. hamarretik 3 bisitari webgune batek dauzkanak, robotak dira, botak, esate Vale. zaie. Mhm. Eta herrialde batzuetan, boten trafikoa, ez 28. Gibraltarren, herrialde bat baldin bada, botak dira 81. Eh? Osea, zentro, Pianitoak oso makina gutxi dira. zentrok Bai. dauzkie bertan. Turkmenistanen ere bai. Eta Singapurren Singapur. ere bai, baina gertuago ere bai, Irlandan ere, Bai. botak dira pertsonak baino gehiago. Kuriosoa da. Irlanda bilakatu da Europako zentro teknologiko handi bat. Estatu Mhm. Batuetako enpresai askok hor daukate sedea, egoitza, eta, bueno, igual Ja. horrekin dugu zerikusia. Bai, ze Eta, adibidez zerrenda horretan, Turkmenistan edo halako herrialdeek eta Singapur adibidez, zentro teknologiko handik daudela aipatzen da. Ez pues, ditut ez dakit, ezagutzen. Baino Turkmenistan, halako Ipar Korea bezalako halako mm, herrialde itxi bat omen da. Ez dakit. bai, Bueno, orduan, topiko hemen dute. grafiko mordo bat, gora eta bera, ez dakit honen, ordu, grafikoan ezaugarrian, mapak eta hola, baina Bai. ikusiko dugu beste parametro bat, eta da, boten, e, geldituko dut hau, eta Bai. pasatuko naiz beste pantalla batera. Mhm. E, Vale. bueno, botak eta, bueno, a ver, a ver. Bueno, ez dut oin ikusten, baina, bueno, erakutsiko, bueno, esango dut ze artikuluan esplikatu Bai. dut. Botak dira agenteak, ez? Makinak webuneak bisitatzen dituztela. Mhm. 25 urtean botak izan dira batez ere Google eta bilatzaileak. Vale. Gure edukia indexatu Mhm. Bai, izan bai. du Googleek behin eta berriro, zerbait berria argitaratu eta egunean bertan, bazetorren bot bat kopiatzeko, bilaketa emaitzak emateko. Vale, bai. Ze bilaketa emaitzen inguruan Googleek inperio handi bat sortu du Aha. eta hola funtzionatu du. Vale. Baina gaur egunean, bueno, hemen ez dut ikusten datua, baina artikulan esplikatuta dago, trafikoaren 80%, beste era bateko botak dira. Ez dira bilatzaileetarako edukia indexatzen Vale. dutenak, baizik eta entrenamentua, training esaten duten zerbait egiten Aha. dutenak. Eta dira, adiben artifizialeko botak, ari dianak guztia kopiatzen, Vale. Guri gero eh, erantzunak emateko. hori da, Vale. entrenatzeko euren hizkuntza eredu handiak, teknikoki Mhm. esan da, eta horixe da. Vale. Eta ze robot edo ari dian, izen ezagun batzuk, haundi batzuk dira nagusiki trafiko hori zertzen dutenak, GPT bot ikusten dut, chat Vale. GPT-rena, Meta. Meta da Facebook, llama, tratatu izan ditugun Mhm. termino batzuk, Claude, Anthropic izeneko enpresarena da, eta euskaraz ondo dabilela eta ikusi izan dugu. Mhm. Amazon bot bat ere hor software dabil,
adimen artifizialeko ekimen ezagunik ez zaio ikusi oraindik Baino Amazoni. lanean arituko da. Bai, horra idea. Pista bat badaukagu. Idea da dana kopiatzen. Zerbait iritsiko da. Bai. Eta, bueno, orduan noiz ibiltzen diran, bakoitzaren erabiltzen, beste Vale. Microsoft, bueno, izen mordoa dago, eta sailkapen bat ere bai, nor ari da behar dan bezala egiten hau. Ze baimen batzuk eskatu behar dira, eta bueno, huts egiten dute, bot hauek ez dute kaso egiten norberak ena ezazu erabili adimen artifizialerako jartzen baldin baduzu, igual kaso egiten dizute eta igual ez. Orduan, Begira, eta hemen agertzen da, zeinek egiten duen kaso eta zein ez. bueno, parametro batzuk orain Claro. detailean ez dakizkit, baina esaten dizu, bueno, hau da, Cloudflareren zerbitzarietara datozen botek ze portaera egiten dute, kaso egiten dute ona. Bestean, bueno, argazki bat da, gaur egungo internetena, eta gero ze sistema popularidade daukaten ere bai, ChatGPT da lehengoa, baina, bueno, beste batzuk ere, Google Gemini hori ere asko dabil, hau da, jendeak erabiltzen dituenak. Eta, bueno, pues, izen batzuk ezagutzen ez dituena, baina hor dago txinatarra, DeepSeek, Perplexity ere dago ranking horretan, lenguan egin genituen aproba batzuk bilatzaile bat. Eta, bueno, bi horri aldetan klikatu dugu bestalde honetan, baina glaude, da datu panel bat, bueno, kuriosoa, eta, bueno, arlo profesional batzuetan, eta baita ere ikerketarako eta baliagarri izan daitekena, denbora errealean, ikusi ditugun grafiko hietan azken bi asteetako argazki bat erakutsi zaigu, baina nik uste dut historiko bat erobe badagoela, eta osatzen joango dela. Bueno, kuriosoa ere, gero ere konturatzeko ez, zenbat bot dauden, edo boten lan hori, egiten duten lan hori, eta oraindik ere humanoak. Bai, oraindik bagara gehiago. Oraindik, momentuz. Hemen, uste dut, bueno, ez dut ikusi Espainia edo Frantzia bilatu gano, esango nuke datua. Bueno, Irlandan ja botak nagusi. Bueno, ze kuriosoa. Humanoak pubetara erretiratu dira, eta makinek hartu dute internet. Bai, irabazi dute, esaten dela. Bueno, eta saioa amaitzeko, Luistxo, aplikazio batekin hasi gara, gure enpresak, sustatu egiten duen kodesintez enpresak garatutako egunean baina aplikazioarekin hasi gara, eta utzi duzu beste propaganda pixkat egiten gure etxearen beste aplikazio bat, Mendiak. Bere historiatxoa eta urteak dituen aplikazioa da, baina urtengo udatik, Euskal Herria bete genuen, Euskal Herrian tontor bakoitza, esango genuke aldapatxo bakoitza identifikatuta geneukala eta 3.000 bat mendi bazaudela, baina orain gehitu ditugu Espainiako, bueno, Pirinioetako eta Iberiar Penintsulako mendi lerro importantetako 200 mendi. Ez da hain exhaustiboa, baina jentea ari da erabiltzen. Zeukuntara argazkiak ateratzera, Luistxo, ezta? Ni argazki ateratzera? Zuzeu, bai. Nik esango dizut. Mendiak bisitatzera, eta... Nik esango dizut, aitortuko diot audientziari, ni mendira asfaltatzen dut. Asfaltatzen. Eta ez dezatela asfaltatu. Hori da. Orduan, aplikaziotik bisitatuko dituzu orduan, Luistxo. Nik datuak kontrolatuko ditut, espiatu egingo dut. Bueno, hau modu publikoan egiten da. Erabiltzaileak badaki, igotzen baldin bada mendi batera, bueno, zenba geratzen zaigu, minutu batean erakutsiko dut mendixka bat. Eta hau mugikorretarako, ordenagailurako... Bueno, mugikorrarekin zertifikatzen dira mendi honetan egon naiz, adibidez, Castiello
de Asher, aragoieraz Bai. idatzitako Huescako mendi bat, Pirineotakoa, hor egon dira bost igoera eta Mhm. argazkiak ere igo dituzte erabiltzaileek eta bueno, izena bizenekin ere egiten duzte. Menditalde batzuetan eta ere egoten dira, bueno, egun handiak eta tal, eta Vale, bai. zertifikazio bat norberak egin ditula mendi hauek eta bueno, pues arrotasun pixkatekin jendeak erabiltzen du Bai. eta jarri dugu hor propaganda asko egin gabe, baina aplikazioan bertan iragarrita udan eta bai, jentea, hombre, hemen egon naiz, Begira. aneton egon naiz, delako honetan egon naiz, eta bueno, ikusiko dugu, igual aukera bat beste hizkuntza batzuetara zabaltzeko ere, Mhm. Bueno, eh, begira. Bai. geografikoki zabaldu Bai. denez. Mhm. Oso ondo, Luisio, Bai, mila esker beste behin gurean egotagatik eta da- hurrengora arte. bai, datorren astean, ostiralean elkartuko gara, Hori da. Ordu arrazoi berdinean. esoterikoak direla medioan, baina hemen izango gara. Oso ondo, Luisio, mila esker, ondo izan. Agur. Agur.